ipintzea ikastetxeetan eta bat, baina kasu honetan animatu gena da hori taktika berriak erabiltzera eta pixkat saiatuko gara sarean apur bat bideoa edo xedeoreak direla eta argazki ratiosak direla eta bat, baina lortzen dugun ere ez bakarrik liburu irakurtzea baizik eta eurek gurekin batera jolastea liburua zabaltzerako orduan, ezta? Eta badakigu seguruenik saltzekotan eta mugitzekotan ikastetxetan mugituko dela, irakasleek ala erabakiko dutelako, baina ze politia izango litzatekeen lortzen badin badugu, ez dakit, gazte horiek liburutegitan sartzea, Sanfermietan lesakaran liburu erostera, zergatik eta eurei barrutik atera zaialako, eta ez uneak derrigortu ditunak, ez. Ez dakit, hori da burruka, eta hau da planteamentua, eta zuen laguntzarekin, seguramente, igual, erresago dugu lortzea.